Bueno, egun on guztioi, ongi etorri, Urremendi landa garapenerako elkartearekin eta Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin Bermeo eta Gernikako udalentzat antolatutako jardunaldi politontan. Eta hementxe gauz, elkarrekin, noitzuk sarete Iñaki eta Ainhoa. Gurende parkatu. Eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko gurekin etortzagatik, gaztedi teknikariak biak. Iñaki, zertan gauz hemen? Zergatik etorri gara Bermeora? Bueno, zuk esan duzu moduan, aurten lehenengoko bidarrez antolatu dugu Bermion kasu honetan, honek topaketak Busturialdeko batxillergo eta DBH laugarren mailako ikasliek edo seme-alabak dakoien gurasoei zuzendutako familiei zuzendutako jardunaldi hau gurea izan dago antolatu. Izan beha zaioan antolatu genduzan ikasli zuzendute, eta pilo bat zentrotako ikasliek pasa ziren bertotik, oso arrakastatsu izan zen, ja oindala urte bi egin gendun lehenengoko bidarrez, bai aurten nahi izan dugu beste urratz bat emon, beste pausu bat emon, eta famili zuzendutako askotan, bulegotara etorten dazkuz, familize, gurasoek, galdezka, ze aukera dago zen, bai lan irtera aldetik, edo bai ikasketa barrizek, oteten da benak, askotan geratuten gara betikoetan, ez da? Osa, oikoenak edo diganak. Eta gure izan dugu zekarri hona Bermeoa kasu honetan, Bizkai Euskal Herri mailan dagozan aukera diferenteak holan, guraso epe bai, egin seme-alabakaz batera, aportxuet ikusteko oso argi ez dakoienak, ze batzuk oso argi dakoie zer nahi daben ikasi, bai ez dakoienak argi aportxuet hor piste batzuk emoteko... Asko dira argi dutenek, asko dira, baina beste batzuek logikoki ez daukate. Ez que, zenbat urterekin argi izan behar, kontuz, Egize da, gerota gazti hau aukeratu behar dabe, bueno, aportxuet... 18 urteekin, zein izan nahi zara, ez dakit dio. Hoize da, gaur egon... Edo 16 egia da, claro, unibertsitate joteko ez, baina 16gaz, graduate egiteko edo, claro. Nondik joan behar zaren, eta momentu hori izaten da, bueno, zalantzaz betetakoa, kasu askotan. Eta gero, claro, urreratu behar dugu informazio hori, ez da? Azkenean gure helburua da, informazio hori existitzen da, baina igual ez da ezagutzen. Gauza berri asko dagoz, eta igual Bilbon bizi bazara edo hiriburu batean hurbilago daukazu, baina gure herrietara ekartzea importantea derizu. Bueno, ekarri dugu Bermeora, eta hori garrantzia handia deko, Gurende, pasatu zara, Iñaki, pasatu zari ez dakite, bizitatu dituzu estan guztiak, edo intxez? Esko dira, Pixkanaka. Begirada harin bat emondotzagu, baina on geratuko garaia bakoitzean... Ikusi duzu robota? Gehiago, bai. Zakin nola ditzen den, txot robota edo gero ikusiko dugu, baina zelako gauzak ditugun kamp teknologikoan baita ere aprobetsatzeko eta ikasteko, Zentro asko ditugu, Iñaki. Dituzu hortze mugikorran listan dia, karo, burua izan behar, baina listan dia dugu, zer zentroa kontatuko dizkidazu zenbat zentro doz, ze zentroak etorri diren Bermeora? Bai, 7 zentro daukaguz gaur, jardunaldi honetan Bermion, eta arlo diferentietan, badakizue zelan dagoen antolatute azkanien ikasketa arlue, arlo sozial artistikoen daukago kunstal, eta honek moda, produktu, diseinu grafikoa, barne diseinua, argizapena, eta food design esaten dana, aportxuet horretaz, horretai buruzko formazio emoten dabe. Arlo zientifiko-teknologikoen urduliz 42 daukagu, web garapena, zibersegurtasuna eta adimen artifiziala lantzen dabenak, hemen gure alboan dauzkagunak. Ia. Pilo bat. Hau da igual gurentek esan dauena, igual gentiek ez dauena ezetuten. Igual nono izentzun dozu edo badakizu zerbait dauela, bai ez dakizu exactamente zer eskaintzen daben, orduen gaur Bermien aukera daukagu. Arlo sozial artistikoen eta zientifiko-teknologikoan euneiz daukagu, hemen multimedia eta bideojokoetako gradua, bideojokoetako artea, diseinua, garapena, ekoizpen musikala edota psikologikoa eskaintzen dabe bai. Arlo sozial artistikoe eta zientifiko-teknologikoen bai,
ECPU daukagu, zinema, interpretazioa eta publizitatei buruzko ikasketak, publizitate grafikoa, kasu honetan. Bai. Arlo zientifiko-teknologikoan baita ETEL zabalburu daukagu, Mhm. hemen telekomunikazio eta informatika sistemak, web aplikazioan garapena eta sareen administrazioa. Ja, bukatzen da. Denetarik, dekogu denetarik. Gero, bai, orain esaten dugu askar horrela, baina gero etorriko dira bakoitzero eta bakoitzak azalduko du bere proiektua. Bai, Bai. apurtxue ja tranquillau, azalpen Lasai. guztizekaz. Eta nor gehiago geratzen da hortik, a ber? Bai, pare bat akuz, arlo zientifiko-teknologikoan baitza ETEL txoierri, Bai. automatizazioa eta robotika industriala, hortik daukagu zen robotak Bai. eta bar, fabrikazio mekanikoko diseinua, ekoizpena, sareko sistema informatikoen administrazioa, eta pilo bat gauzek izau. Eta amaitzeko arlo sozial artistikoan Mondragon Unibertsitatea, Bai. eta kasu honetan daukagu lehen informazioa, lehen buruzko berrikuntza eta ekintzailetzagaz lotute. Proiektu asko, hori, gero jakingo du pixka bat gehiago beraiei buruz, eskerrik asko etortzagatik, biok, mila esker gurekin egoteagatik. Ea, frogatu duzue dron bat gidatzen edo ez? Ez? Ez, baina Ba, bagoaz. ointxe, Bagoaz. egon Ointxe behar, goaz. egon behar eta egin behar. Eskerrik asko, bioi, mila esker Zazetxik, etortzagatik, zeuri. eta jarraituko dugu podcasten proiektuak ezagutzen. Eskerrik asko. Agur. Agur.